nada, no se siente nada especial. Lehendakari, mesedez. Bueno, guk gaur irudikatu dugu batetik badela herri hau ulertzeko hirugarren modu bat, ez dela dikotomia, ez dela Ibarretxe edo López, eta ezkerreko alternatiba abertzalea indartzen ari galela eta hori izango dela gure helburua. Baina gaur hortik haratago ez da bakarrik eredu sozioekonomikoaz eztabaidatu da ere herri ikuspegia eta batez ere etorkizunera begira herri honen gehiengoak zer eskatzen duen. Eta hor garbi geratu denez Ibarretxeren diskursoan bat egiten duela herri honen gehiengoak eskatzen duenarekin, herri bagarela, erabakitzeko eskubidea dugula, eta eskubide hori nola gauzatu, hitzartu behar dugula guztion artean, horregaitik eman diogu botu politiko bat. Jakin behar dugulako abertzale guztiok bat egiten gaituen horretan, hitzetatik praktikara pasatzen. Eta hortik aurrera, esan Patxi López oso lidergo eskasakin ikusi dudala, ez dut ikusten datorren lehendakaria izateko beharrezkoa den lidergoa, bereziki ezkerreko lidergorik ez dut ikusi proposamen zehatzik bere krisi ekonomikoari erantzuteko planteamentuan, galdera egin diogu, baina ez du erantzun, eta hortik aurrera ikusi beharko dugu benetan zenolako neurri zehatzak jartzen dituen krisiari aurre egitekotan ere gurekin bat hor egin dezakelako, baina ikusita eta gaur gertatu dena eta ikusita gainera Alderdi Popularrak eskutik lotuta egongo dela, ez dugu ia etxaropenik benetan erantzun sozialik eman nahiko dionik krisi ekonomikoari. Ikustear dago. Bukatu berria da gaurko osoko bilkura eta sorpresari gabe Patxi López da lehendakari berria PP-ren laguntzarekin. Ez du laguntza ona, azpian harrapatuko du, ikusiko da honek zenbat irauten duen, nola irauten duen, eta beste gauza garrantzitsua da, Juan José Ibarretxek azkenean garbi izan duela, uzten duela, agurra eskaini dio legebiltzarrari, eta Euskal Alkartasunaren balorazioa da, aldaketa hau egia esan da, okerrerako aldaketa badela. Eta hau denbora gutxi barru nabarmenduko dugula gizartean, politika asko eta askotan, eta bereziki berriaren hitz egiten ari naizen ezkeo, euskara inguruko politika guztietan nabarmenduko da. Beraz, ez da egun zoragarria, ez da gozatzeko eguna, hemen ikusten ditut sozialistak eta popularrak PP-koak oso alai, baina gure aldetik abertzaleontzat ez da egun hona.